Bide luze bat egiteko askotan ari, oraindik ez dakit nora, ez da zenkin. Aspaldian egin beharrekoa, ez duean osatia bilatzen. Zer esateko ez dakizu lehengo musua horiekin ematen dela. Izan zaitez bidaioetako argia, nahi badezu joango garaiak dira. Erantzunaren zain ni egongo naiz, txakurtxo bat bezala bere gaztaren zain. Horrela oso hau ematen badugu, ziur nago ez gara damutuko. Mundua daukagu zain, bere penaz eta aitasunez blai.